Tituluak berak dauka sekulako intenzionalidadea. Gu izateko ikastola egin. Oso ohituta gaude ikastola identifikatzea euskararekin, euskal kulturarekin, euskal iziketak eta euskal horrekin nolabait ere dana betetzen dugulako gaude. Eta askotan ikastolaren alde soziala, batzuek esango dute alde politikoa, ahaztu egiten dugu. Eta alde politikoa ez partidu mailakoa, baizik maila soziologikoa ez dugu askotan kontuan hartzen, eta azten zaigu daukagun altxorra, egunero praktikatzen dugun altxorra da, hortxe daukaguna, eta horri ez dugu errentabilidadea ateratzen. Horratzen dituzuen irudiak, ezagunak izango zizkiztu egintxunak, euskal kurrikulunoren irudirik aterata daude, izan ere guk hezkuntza enfokatzeko bagaian, daukagun lehenengo printzipio da euskal kurrikulunotik enfokatzen dugun hezkuntza dela. Eta ez du bakarrik euskera hartzen eta euskalduntasun hartzen, baina hori da bere ardatza. Alegia guk interpretatzen dugun mundua, dauka ardatz bat, mundu horre dauka ardatz bat, eta ardatz hori da gure izaera, euskaldun izaera, gure kultura, euskal kultura, eta ez gauza estatiko, tradizional edo konservadore modua. Baizik gainera, zuztar batzutatik abiatuta, sustrai batzutatik abiatuta, nolabait ere ereiki eta berritzen den zerbait dela. Hor dauden elementuak dira batetik guk persona hiru dimentsioetan hartzen dugu, batek norbanako moduan, individua, esaten da moduan, bestaldetik gizarte edo entorno sozial batetan bizi den elementu dela, alde hortatik askotariko eragina da, baina hor indarra jartzen dugu Euskal Herriaren ikuspegian, eta hirugarrena hain zuzen ere, izadikide edo naturaren parte bat dela, parte hortan eragin egiten du, eta parte horretan nolabait ere jokabide eta ardura batzuk hartu behar ditu. Eta gure izar famatuak nolabait ere agertzen ditu 5 kompetentziak, edo azken batean guk esaten dudanean ez bakarrik ikaslek, baizik irakasleok, ikastolan lan egiten duten profesional guztiek eta gurasoek, alegia ikastola osatzen duten horiek garatu behar dituzten kompetentziak direla. Etengabe garatzen ari diren kompetentzia direla. Eta hor dago mapa, Euskal Herriaren mapa, azken batean da, gu hori ez delako bakarri mugatzen ikastola jakin tokian tokiko batetara, baizik gu hori identifikatzen dugu dimensio zabala handigo batetan, baina Euskal Herriaren identidadearekin, euskaldun identidadearekin, euskera ardatz eta ikuspegi iriki bat duen identidade batekin. Hoixe da ikastolaren hezkuntza xedea. Halaxe jarrita dago eta ez Iñaki Etxezarretari sortu zaiolako burutik. Hain zuzen ere, prozesu luze baten ondorioz, ikastola guztiek, Leiz Bailarako Arizmendik ere, Oñati Txantxiku baita ere, Bergarako Arantzidek beste horren beste, honetxi eta hori garatzeko konpromiso hartu zutelako. 2009ko urtarrilean, beraz ez da oso urruti. Eskema hori, ordutik jarrita da. Gure ikasleak, gure seme-alabak, gu geu, irakasle, langile, guraso, horren partaide gara. Horren barruan gaude. Eskolan gaudenean ez dugu bakarrik umea eskolaritzatzen, euskaldun bihurtzen, baizik parte hartzen dugu prozesu indartsu eta fuerte batetan. Ikastola zerbait baldin bada da ekintza. Ez da geldi dagoen gauza bat. Ikastola gelditzen den egunean hil ingo da. Ura usteltzen den bezala geldi egin ezkero, ikastolak ere galdu ingo luke bere freskotasuna, bere dinamismoa, galduko luke azken batean bere izaera. Baina ikastolak hasieratik azkeneko 50 urte luzeagoetan izan dena, izan da bereziki dinamismo hori ukidolako, baina beste batzuen ere eragin duelako. Ikastola da ekintza, barnera begira, eta da ekintza kanpora begira. Ezin daiteke ulertu, ez hezkuntza prozesua, eta ez ikastolaren barruan egiten diren jarduerak, soilik endogemikoak izan da. Soilik barrura begira, bezik kanpora begira ere. Tokian tokiko udalerritara, tokian tokiko bailaretara, eta noski ikastolen artean Euskal Herriari begira.
ekintza horrek ekarri du gaur egun Euskal Herria euskaldunago bat izatea. Ez bakarrik guk egin dugulako, beste batzuek egin dute, eskola publikoetan, kristau eskoletan, baina ikastolek eragin zutelako eta demostratu zutelako alternatiba zirela, gainontzeko guztiok referentzia hori hartu behar izan dute. Eta ikastolek nahi izan dugunen herri honen eskola izatea, eta zerbait aipatu dugu txaro, hori ere larrotipa atu dugu. Baina segurasko gaurko eskola sistema etzan izango bera, ez da Espaini osoan bera, Espainikoa bera ez da, hemen, diferentea da, batez ere ikastolak bertan daudelako. Euskal kurrikuluna egin genuen. Zeiazu Europako zer herritan, ze estatutan, herri batek, administrazio publikotik kanpo, egiten du kurrikulum bat. Hori ikastolek, 80an erabaki zuten, 16an ikerketa martxan jarri, eta 2000 urteko lehenengo hamarkada horretan eraiki egin zuten. Eta ez zuten bakarrik eraiki behiek ekimenez, bezik gainera inkorporatu zituzten kristau eskolako ikastetxe guztiak eta eskola publikotako sektore bat. Ez hori bakarrik, baizik gaina Eusko Jaurlaritza lankide izan zen ondoren. Eta Eusko Jaurlaritza gaur egun daukan kurrikulum dekretua, baita sozialistak mantentzen dutena gaur egun ere, da ikastolen eragin zeindakoa. Da, estaduan esateberako ez dago 6 urtetik hartu eta 16 urtera bitarteko kurrikulum diseinu bat hartzen duela oinarrizko hezkuntza osoa. Ez dago, nun dago Euskal Autonomia Erkidegoan. Eta hori zergatik Euskal Kurrikulunak alaxe egin zuelako diseinu. Ekintza egin zelako, eragin egin zen. Eragin egin genduelako gatazkak egon ziren. Ezpagea aktivistak, ezpagea ekintzaile, ez daukagu etorkizunik. Zorionez, gaur egun, Euskal Kurrikulunaren ikerketaren ostean, nagon lekuan, editorial batek, ikastolen elkarteak eta elkarrek osatzen duten editorial berri horretan, egingo dira Euskal Kurrikulunaren araberako materialak. Ikas materialak, alegia, ekintza bat jarriko da, ekintza praktikoa, Euskal Kurrikulun hori ez dadin papeletan gelditu. Arizmendi, beste ikastola batzuekin batera da, Euskal Herriaren referente bat. Euskal Herrien referente hori hartzen duelako. Hortarako organizatuta daulako. Beste ikastola mordoskatxo batekin, ordozkazio zenbakiak, sortu duelako bere mesederako, Arizmendi mesederako, eta Euskal Herrien dauden gainontzeko ikastolen mesederako, eta Euskal hezkuntza osoaren mesederako, Euskal Herri mailako eskola sare bat. Bakarra dagoena. Ez dago eskola publikoen sare bat Euskal Herrian. Ez dago kristau eskolen sare bat Euskal Herrian. Sarea antolatuta Euskal Herrian dagoen bakarra ikastolen elkartearen da. Montatu dezakegu kriston superestruktura bat, Euskal Herri mailakoa, denok abertzaleak, denok euskaldunak, denok ez dakizar egiten duna, baina hori izango ditzake falsua, badaude Euskal Herrian horrelako ereduak. Sare hori osatzen duen ale horietako batek ez badauka nortasun fuerte bat, nortasun fuerte horren abera bere proiektua egiten, eta bere proiektuaren barruan sartzen ez badu bestekiko elkartasuna eta bestekiko kooperazioa, lankidetza. Proiektu, diapositibo honetan agertzen zaizkizuen elementuak dira, zer da ikastola? Gu bat da. Baina gu bat dalako ez da beti izango gu. Izango da gu, baldin eta guk, gu hori izaten jarraitu nahi baldin badugu. Ba, ikastola da, hor gu horren azpian agertzen den elementu importantea da. Nortasun juridiko propioa duen entidade bada. Hezkuntza proiektu euskaldun badaukan. Eta baten esatu, bai hori, dena daukate, ez? Eta horrek nolabait ere merezi du denboratxo bat hartzea. Esaiazue, ezaguna balima zaizue bintzat, eskola publikoek ez daukate nortasun juridikorik. Hemen ingurun dozkozuen ikastetxeak, daukaten nortasun juridiko bakarra da administrazio publikoarena. Bakarra. Ezin dute erabakirik hartu. Eta gu bezain jatorrak, gu bezain langileak izan ditezke, baina erabakiak ezin ditzakete hartu.
erabakiak beste batek hartu behar ditu. Elizaren eskolak ez daukaten nortasun juridiko propioa, dauka orden religiosoa. Marianisten ordenak, otzaitegiak, ursulinek, nahi dezuen jesuita, jarri nahi dezuen guztiak. Baina ez ikastetxeak, erabakiak hartzen dituna da orden religiosoa. Eta ikastolak daukagun indargune eta diferentzia, hoxe da, aulezia da bezala ere. Gudoko sekulako indargunea, gehonek, guk horrek erabakiak hartzen ditugulako. Baina aldi berean ere, tokian tokiko erabaki horiek askotan kontradizionan ditezke beste toki batetan hartzen dien erabakiekin. Horretik ikastolan elkartearen bitartez, horiek lotu egin behar dira. Baina indarra nun dago, gu horretan. Beraz, ikastolan lan egin nahi duen batek, ikastolan bere seme-alaba eukin nahi duen batek, eta ikastolan kooperatu nahi duen edozeinek garbi euki behar du, gu horretako partaide badela. Eta gu hori, tokian tokiko guri indartu behar duela, eta gu hori indartzen duen neurrian, zerbait diferentea egiten da. Eta besteak beste, bera bihurtzen da, bere erabakien sujetua. Oso importantea da, ni ez noa protestatzera, ez dakizea raio, ez dakiz tokitara nik erabaki ezin dezaketela hartu. Ez ez, erabakia nik hartu dezaket, eta kompromisoa nik hartzea jot, eta kasartzea egiteko arriskoa nik da asumitzen dut. Hori da ikastolaren dago diferentziarik importantenetariko bat. Eta gero beste esaten duen hezkuntza proiektu euskalduna. Hemen, askotan entzungo zenuten zuek ere, eta gertatuko zitzizuen, ez dakit baiara hotan gertatzen da, baina ni bizen izan lekuan, 3 ikastetxe daude. Bada ikastetxe religiosoa, beste da ikastetxe publiko eta beste da ikastola. Herrian askotan galdetzen maizu guen txikioti eta noa zoazu, ikastolara zoazu orain eta guraso askok eta ikonamon askok, normalen haiek ibiltzen direlako murtikiekin, esaten dute, bai, ikastola dijo. Bai, ikastola dijo, Bai, baina ikastola jarrita daukate, bai, eskola publiko eta kristau eskolen ikastetxe bidez, alegia izena hartu dute. Euskalduntasunarekin berdin gertatzen da. Euskalduntasuna ez da marka bat daukaguna. Euskalduntasuna egunero praktikatzen den zerbait da. Eta hezkuntza proiektu euskaldun ez da bakarrik euskera daukana. Edo euskeraz aritzen dena. Hori baino sakonagoa da. Euskaldun izaera gainera lantzen den zerbait da eta ez da gainera 60. hamarkadan, 70. hamarkadan, 80an edo 90an zan berdina. Euskaldun izatea gaur da, iraganari begira zuztar batzuk kontu hartzea, baina gaur dauden euskaldun batek hartu behar dituen gaien aurrean erantzun beharra. Beraz, berritu egiten den kontzeptua da, eta hortarako ardatza eukin behar zuz horrengan. Ez ardatza konservadore bat, konservatu egin behar da daukagun, baina egin behar bat ez ere garatu. Aga, niztik dut ikastolak. Egiten duen referentzia da hausen. 1900, askoekin irikizitun, Tolosan Muñoa jaunak irikizuen. Bai, hori dira euskerazko lehenbiziko eskolak, ikastola izan hartu zutenak, gerra horretik bilakabide bat, bilakara bat izan zutenak eta hurbildu zirenak eredu batetara, eta gure referente dira. Zeren hori oso gauza importanteak izan dituzten, lehenbizi lehenak izan ziren, hausartu egin ziren, baina elite baten eskolak ziren. Zergatik, Euskal Herritarrok dirua ez genukalako. Ez genukat dirurik. Nola egon daiteke gure bezalako eredu bat, nun garai hortan eskola publikoa estatuak ere bat kontrolatuta daukan, eta eskola religiosoa, eliza eta orden religiosotan dagoena. Eta ez da posible, inundik ere beste tartekorik egitea, alegia klase media bat ez zegoen. Horregatik, zergatik 1950ko hamarkada horretan Uruguaiaren hasieran sortzen dira ikastolak. Eta Euskal Herrian hainbat gauza gertatzen dira. Kontzintzi bat zeulako, oso importantea da. Kimu batzuk zeudelako, baita ere. Antezedente batzuk zeudelako, baina ekonomia berukalako. Lehenengo aldiz da Euskal Herrian klase media bat dagoena. Ni ez dakit, zuen bakoitzaren jatorria zein izango da, baina ni langile baten semea naiz, amak etxen lan egiten zuen, eta ezkondu ziren garaian, justu bizi irauteko dirua zeukaten.
Ez zegoetan, etxe propiorik, noski. Eta nire aita eta nire ama bezala, fabrikan lan egiten zuten gehienek, 1950ko hamarkada horretan, lortzen dute, lehenengo aldiz, eguneroko etxeko ekonomian soberakin txiki batzuk eukitzen. Alegia, jan egiten zuten, jazten ziren, eta gutxineko behar horiek beteta gero, dirutxo bat eukitzen hasi ziren. Langile klase historiko hori izatetik pasatzen hasi ziren, klase ertain bat, alegia disponibilitate handiago eukitzea. Ez da ulertzerik Euskal Herria garai hartan, ez da dauzkagun soziedade txokoak, dagoen gizarte eta kultura ekimenak, dagoen elementu politiko, sindikal, nahi dezuen guztiak aipatu, ikuspegi horretatik, soziologikoki ulertzen ez badego aldaketa hori. Eta hori da gure abagunea. Ikastolak dira hoien produktua. Ez dira elite batzuen produktua. Horregatik era gizarte zibiletik sortutako eskola bat. Ez gea elizatik sortutakoa eta ez da ere estadutik sortutakoa. Zeren langile horiek, klase ertaina edo enplegatu, bankario, komerziantek ziren horiek, etxekoeten dirurik eskola montatzeko. Eta ez da ere batasunik, ez da ere talde bat hori egin izateko. Ikastola hor sortzen da. Eta hori ulertzen ez dugu neurrian oso zaila zaigu baita ere ondorengo ibilbidea egitea. Gu ezin gaitezke elite baten eskola izan. Ezin gaitezke podere baten eskola izan. Poderea gu beha. Guk egin nahi dugun neurrian gu hori, gu izango gera hain zuzen ere eskola horren jarraitzen. Eta hau da ikastolaren eredua. Ikastolak era, ez dakit hemen zer kontzintzia daukazuen zuen nola sortu zinetean. Baina Euskal Herrian ikastolak ez dira guztiak berdin sortu, ez dira sensibilitate berdinekin eragin, ez dute bilakabide edo bilakaera berdina izan, ez dira batzu desagertu terestiatzuk sortu arrazoi berdinengatik, zerbait baldin bada ikastolen mugimendua, da askotarikoa. Hasieran, eduki denun organizazio bat bakarra, ikastola batzorde deitzen zena. Baina gai arteko gorabera politikoak zirela eta bilera kutziak izan ziren bertan eta gelditu ginen baiara edo batez ere lurraldeetan. Fase honetan nolabait ere egiten da lehenengo ikastolen elkartea, lurraldeen arabera, Gipuzkoan, etc. Eta aztekia batasuna planteatzen. Batasuna ez bakarrik identifikatzen duelako gure hezkuntza proiektua aldameneko ikastola batekin. Baizik gainera behar ekonomikoak, laboralak, azpigiturakoak, pedagogikoak, ikasmaterialak, formakuntzakoak genituelako. Eta hasten da nolabait ere ikastola sarea, gaurretan sare hori eraikitzen. Eta gero dator, askotan orain galdera berdina egiten nahian inguruan, zer da ikastola? Ez datzue pentsa galdera hori zeue bakarrik egiten diozuenik zeuren buruari gau. Hori 80. hamarkadan egiten zen galdera bat. Dokumentu hori egin zen arrazoi horrengatik. Zer da ikastola? Nola antolatuta dago? Beraz, ikusten duzunez galdera batzuk konstante dira. Hain zuzen ere, ez digutelako goitik esaten zargeran. Geonek bilatu behar dugulako, aldian aldeko gure izaera eta gure nortasuna. Urte horiek dira gure gailurra jotzen duena, eredu moduan. Batez ere kanporari begira. Eta baita ere planteamentu poderearen aurreko planteamentu fuertenak bai Nafarroan, bai iparraldean eta bai Euskal Autonomia Erkidegoan egiten dugulako. Eta segurazko horrek markatzen du ondorengo fasea. 82. ostean ez gea izango lehenengoko mugimendua. Suposatzen duelako iparraldean irikitzen dutelako prozesua negoziatzailea Parisekin eta Nafarroan eta iparralde eta Euskal Autonomia Erkidegoan suposatzen duelako frankismoen ondorengo prozesu politiko horren ondorioz sortzen dira instituzio batzuk eta instituzio horiek ez daude prest ikastolekin guk planteatzen genuena akordio batera iristea. Orduan planteatzen da, hemengo eskola publiko bakarra izango dela administrazioaren eskola. Eta hortik aurrera, nolabait ere, galtzen da abagune bat, oportunitate bat, hain zuzen ere beste bide bat egiteko. Eta oraindikan, 30 urte lehenengo aldia, 82an
egintzan prozesua bukatu, baina aurretik egintzan akordatzen naiz Loiolan, hartu zen lehenengo erabakia zapuztu egiten da, eta hortikan aurrera ja beste bide bat iriki barren daude. Urte horien ostean, zertara dedikatzen geha berizeki? Bueno, garbantzuak behar da bezala ukitzera, beraz, hori bermatu, gure ikastolen egonkortasuna bermatu, eta bereziki, gure esfortzorik handina egongo da hezkuntza zerbitzuen inguruan. Urte horietako dira, bai digitalizazioaren inguruko pausoak, urte horietako dira inglesaren inguruko urratsak, eta bereziki, horien aurrean dagoena da euskal kurrikulum eta identitate euskaldun horri emateko identitate edukatibo bat bilatzeko bidea. Horrazten geha, 80. hamarkadan, eta prozesu horren inguruan egiten dugu sendotu, 80an egin genuna estruktura aldetik, 82tik aurrera egin genuen izan zen pedagogia arloan gaur egun garen aurren oinarriak eta montatu. Gaur egun ez dago eskola talde bat, ez bakarrik horrela organizauta, lehen esan dizuet, Euskarri, baina ez da izateak zen, dituen zerbitzuak eta dukan, esan dezagun bere hezkuntza plantamenturako loturak edas materiala, formakuntza, etc. antolatuta dituena. Hori geha, momentu honetan, eta Arizmendi, da parte importante badakit, zuetako asko, ez bakarrik zerte horko partaide bizia, baizik gainera baita de liberatuak, eta bintzu guzti daude. Eta hor, esagutzezu, ez nahiz hortan gehiago sartuko. Gu hori etorkizunean plantatzeko garaian, zenkao, indegu zer geran, zeintzu diren gure berezgarriak, historikoki nondik gatozen, baina etorkizunean plantatu nahi balin badu gu hori, lehenbizik gureak aktibitate edukatiboa. Ikaskuntza prozesua da. Beraz, lehenbiziko gu hori da, gure eskoletatik, gure ikastetxetatik, edifizio horietatik aldeingo diren, ez dakit betirako edo parte handi baterako ikasleek ezaugarri batzuk izan ditzaten. Eta euskal kurrikulumean holaxe identifikatzen dira. Gunea, ardatza, kiskia, pelota baten kiskia, barruko muina, azken batean dira haur eta gazte euskaldunak lortzea. Ez daukagu sentidorik, ikastolek ez daukagu sentidorik, kapaz ezpadira, belanaldi, euskaldun kopuru eta euskaldun kualitatiboak lortzen ezpaditu. Hori da gure misiorik importantena. Baina ez da soilik hori da gure ardatza, hortik egiten dugu. Muin horren periferian daude kompetenteak izan behar direla. Kompetenteak gu bezala. Ez dira kompetentzi osokoak izango, gu ez gehan bezala, baina komunikatzen dakiten aur eta gazte euskaldunak izan behar dute, pentsatzen izaten eta elkarrekin bizitzen dakitenak, egiten, ekiten eta ikasten dakitenak, eta Euskal Herri guztietan eta adin guztietako hezkuntza etapetan aritu egingo diren ikasleak. Beraz, dimensio territoriala ere badauka, dimensio kulturala, dimensio edukatiba eta dimensio territoriala badauka gurenean identitateatik begira parte importante bat, osagai importante bat dira. Bueno, hau plantatu izuet, gu horri eutxin behar diogu etorkizunean etengabe. Ez dago bakarrik daukagun proiektu edukatiboa muturrean, baizik dago hortara jarriko dugun bidea, jarriko dugun tresna, jarriko dugun balia bidea. Eta gu edukatibo hori da azken batean gure ikastola. Gu izateko ikastola egin. Gu izaten jarraitu izateko ikastolak jarraitu egin behar du. Egin behar da. Ez mantendu. Ez nez erabiltzen ari aditzori. Egiten jarraitu behar da. Eta gu ditugun klabeetatik, ikastolek daukagun klabeetatik, hezkuntza euskalduna gure arratza izan da, klabe horiek ezin ditzakegulako galdu. Dira, ezagutza eta baloreetan oinarritutako gizagarapen bat, esaten duren, formación integral de los alumnos. Osondo, eta zer da hori? Ze elementuk osatzen dute hori?
nik uste dut hori oso importantea dugula momentu honetan, eta euskal kurrikulumen agertzen den elementuak bide hortatik jarri behar ditugula. Eta indar handi bat egin behar dugula gure hezkuntza prozesuan, ikaskuntza prozesuan elementu hiei erreparatzeko. Bestea da, oinarrizko kultura zientifiko-teknologikoa. Segur asko daukagun gabezia handienetariko bat. Ikastolek atera ditugu gure promozioetatik lanbide heziketarako eta unibertsitaterako elementu asko. Baina segur asko gaur egin egiten duguna baina askoz gehiago dezakegu. Ikastolen elkarteak badakit, ikastolen elkarteak ez du oraindik planteatu hori, baina ikastolen elkarteak planteatu du persona bat ja gai honi heltzeko eta ikusteko gure kurrikulumen barruan ikuspegi zientifiko-teknologiko honek zer nolako harrera eduki behar duen eta kurrikulumean, bai materialetan eta bai bestelako estrategietan zer leku eduki behar duen. Hau gabezia handienetariko hau. Euskal kultura eguneratzea, zer esango dizuet. Ez bakarrik berez kultura bat etengabe eguneratu horrelako, baizik gaur egun eta hemen bai. Etorkinak direla ez direla, gurasoen soziologi jatorri diferenteak direla. Gaur egun dauden era guztietako baloreak, gauzak ikusteko erak, praktikatzeko, famili motak, horrek behar du baita ere, besterateko jarraibide bat, eta ezin gaitezki ibili parametro klasiko batzuetan. Eta ez dizuet ez etxera esango zen, seguro bakoitzak manejatzen duen gela eta ikasleetan ikusi ahal izango duela horrelako planteamentu bat egunero. Ebaluazioaren kultura. Ikastoloko kultura izan dugu gauzak ebaluatzeko. Askotan gehiegi eta guzti. Baina hau nagusitzera difon zerbait da. Eta nagusitzera jun behar dugu zerbait da. Egiten dugun hori ebaluatu egin behar dugu. Autoebaluazioa, kanpo-ebaluazioa, nahi dezuena, baina hobetu nahi baldin badugu eta berritzen, inovatzen jarraitu nahi baldin badugu, hau sartu behar dugu barru-barruan. Ez bakarrik ikastetxea behar ebaluatzea. Gure jarduna, guraso jarduna, irakasle jarduna, ikasle jarduna, hori ebaluazio kulturara eman barren daude. Eta azkena, batzuentzako raro samarra izango zaizuena, aldaketa inbesten aurrean, jakin izan dugu beti ikastoak trampa egiten. Askotan, etortzen zitzaizkigun gauzei saietx egiten, albotik, lege organiko bat datorrela, kurrikulum ofiziala datorrela, ez dakiz zer aldatzen den batxillergoa, ez dakiz zer erraio datorren aldorzetik. Etortzen da SOE, egiten du lege bat, etortzen da PP, etortzen aldaketa izugarriak. Gobernuan jartzen da batzuk, beste batzuk aldatzen dute. Hezkuntza prozesua oso prozesu luzea da, zer esan duzu zuek. Eta behar du estabilitatea, behar du iraunkortasuna. Behar du ikastetxe bakoitzak hartzen dituen erabaki ninguna alik eta eragile gutxi eukitzea, alik eta eragile gutxien eukitzea administrazio publikoaren aldetik. Saiatzen dira zeren nahi dute kontrolatu eskola azkeneko muturrean, beti izan da konstante bat. Administrazio publikoak nahi du dana kontrolatu. Eta behar dugu partido politikoen arteko itun bat. Akordio bat, pakto bat behar dugu. Horrek nolabait ere emango digulako lasaitasun bat. Lasaitasun bat proiektua luze egiteko. Euskal kurrikulumak ezinbestez behar du hori. Eta ez badauka hori, izango duen eragile negatibo hori, saietzen, alboratzen, indarra galdu beharko ditugu. Hoxe da, pixka bat, aipatu nahi gizunak gerora begira. Eta horrekin, esaten da bezala, zuen galderak, zuen iritziak, zuen iruzkinak, nahi duzen moduan. Guk ez dugu utzi nahi gure etorkizuna beste batzuen eskutan. Naiz eta onartzen dugun, haiek dauzkatela ahalmenak, daukatela autoridadea, eta daukatela, hain zuzen ere, herriaren ordezkaritza bat. Hori onartzen dugu. Eta lankidetza bat egin behar dugula. Baina behagik oso ondo garbi daukate. Eta ez dizut esaten bakarrik alderdi ez abertzaleak. Alderdi abertzaleen barruan oso ondo daukate, oso garbi daukate, hain zuzen ere, guk egin nahi dugun hori, oso politia dela elkarri kontra egiteko, alderdien artean, baina gero hori asumitzeko oso zaila dutela. Bereziki, gobernuan egon behar duten garaian.
kosta egiten da ikaragarri, gu hori izaten, eta Euskaldunok estadorik ez daukagunez, estado frantsesa eta estado espainola besterik ez dauzkagu, ez daukagu estado propio bat, egin beharra daukagu ezinbestean txikitasun hortan gutxi eta txiki gerako, baina oso eraginkorra gerako, gu horren kultura. Eginez, ezin dezakegu beste inor eskutan utzi. Eta hori kostatzen da ikaragarri, gure alderdiak beraiek ere ohituta daudelako euren referentea ez izaten hemengo baizik daude Europan, Espainian eta Frantzian dauden alderdien organizazio mota. Ze esanik ez dago, 30 urte hauetan asko aldatu dela hegoaldean asuntoan, asko aldatu dela. 80. urteko sensibilidadeak ez dira horkoak, baina oraindik gu ulertzeko hori oso zaila dute. Espero dugu, orain egitzen dian prozesuan arabera, gauza hori gehiago erreparatuko zaiela. Eta ez derateko irtenbide bat emango zaiela, baina ez da batera erreza. Hori, esan ezagun alderdi edo hori begira. Gizartean, nik uste dut, arregia gure teinatori ere bota behar dugula. Eta hasiko naiz nire burutik. Ikastola batean, esan dezun bezala, 12 urte pasatu nituen. Nik urte horietan, pentsatzen nuen, ikastolara sartzen zen irakaslea eta gurasoa, estatutuak eman, 2 gauza esan, eta ikastolak ide izango zala. Crash horror. Crash horror. Iparraldean, sehaskak ez du hori egiten. Sehaskak hartzen du gazte horietako bat, sartzen du, eta formakuntza bat ematen dio, bai pedagogiko, baina baita zerran ikastola bat. Eta gaina ez du kontratu fijo batera pasatzen, eta beste egoera pasatzen, eta soldata txikiago dauka, eta beste egoera batean eukitzen du. Hori gure kulturan, hegoaldeko kulturan, kultura espainolean, ez da pentsatu egizteko egiten. Baina eske kultura hori gu daukau, etxezarretak dauka ere, eta azken batean ez du hortarako benik egin. Baina ez hori bakarrik. Gipuzkoako ikastola artean egoenean, eta konfederazioan egoenen ere, langileak kontratu izan ditu denen ez dut egin. Oso berandu hasi nahiz hori egiten. Alegia, zenbateraino landare bat eukita, betirako landare dago. Hori urestatzen ez parezu separio. Hori lehortu ingo da. Askotan, pentsatzen dugu osmosis bidez, edo bestelako egoera batzun bitartez lortuko dugula. Hori ez da, imposible. Eta ez dut jarriko beste ejempluikola nabariago, baina gozak zuk zaindu eta behar bezala azten ezpadituzu, ikastola egiten ezpadezu, eta ikastola elkartea egiten ezpadezu, gero sortuko zaizkizu, edozein gora beraren aurrean, honek eta honek desberdin presentatzen dut da, pentsatuzuk, berdin pentsatu dela gai horren inguruan. Eta bueno, oso zinegi dute modu diferenteak pentsatzea, baina gauza basikoetan komuna izan beharko litzateke. Eta hori ezpadago guk egin ez degoleko hori da. Eta askotan, gurasoak erakartzeko egiten du, marketing kampaina, publizidade kampaina, ez dakizera, gu ega horrenak, ez dakizera, bakizera. Bueno, tortzen dira guraso, eta hor bukatzen dago marketing. Gastatu dukiztu diru pila hori egiten, horrengo pausua zein da. Guraso horiek zein dut, bera, guraso ikiztu gogoa daukate. Gure ume txikiak matrikulatzen dituen guraso, nire esperientzi persona da, zerbait maite bali dute da ume hura. Ume hura gainera bihurtzen da tirano bat. Tirano bihurtzen da horren, are jartzen ditu etxean, andereinok edo irakasleak haindu dilako hau edo beste, eta gurasura da prest edo zinkozetarako. Eta gu ez gea azkarrak egoera horretan dagoen guraso ez esplotatzeko, baina ari bideak emateko, parte hartzeko, ezagutzeko, hori dena egiteko ez daukagu, ez ditugu gozak egiten. Hori oso ikastola gutxik egiten dute, eta normal izatea komunitate txikikoak. Herri txikietan eta horrela egiten dituztenak. Baina nola, ikastola da, bizitza sozialaren parte bakarra, eta kultur gune bakarra, bilgune bakarra, egiten da. Baina gure abezerako herri ertain txiki hauetan, egon ditxoko direnetan, zailago da. Eta horregatik gu hori egiteko ikastolan bertan egin behar dago. Eta ikastola atera behar da, kalera da. Bestela ez gaituzte ez dago. Zenbat gertatzen zaigu, batidorea esaten duen, pasatu jazu mini-pimerra. Marka baten inguruan asoziatzen dugu aparato bat. Aparato horre dauka izen bat, baina jartzen dugu markake. Ikastolari berdin gertatu zaio.
Ikastolak egin du, ikastola, baina onartu ezagun, 70. hamarkadan eta 80an guk hautsi egin duela sektore osoa. Osea, historiaren datuak behitzen banituzu, jakingo ez du, ikastetxe religiosoak goiti bere etorri zirela. Ikastetxe publikoak itxi egin zirela. Eta horre sortu zuen letxe txar bat sektore batzuen alde ikaragarria. Baina beste batzuen aldetik sortu zuten baita ere, nik ikastola bezala nahi dut, baina era ontara. Guzti zilegia. Baina aldi berean, berea dan hori, zer baina dara publiko eta esaten dute, eta ez da gizar. Orduan, eskola transferitua ziren, eskola estatalak, ez da gizar. Izema jartzekotan, ikastola jarri zaten. Alegia, bihurtu zuten eskola euskalduna, euskerazko irakaskuntza ematen zuen ura ikastola. Jendeak identifikatzen zaituen, nahi berak identifikatzen zaituen. Baina identifikazio hori lantzen jarraitu behar dezu. Zuk ezin dezakezu esan, eskenik euskeraz lantzen dut, eta horregatik niz ikastola. Eski lantzen, ez du balio izan hortarako ezarrez. Eta hori da askotan gertatzen zaiguna. Nafarroko jarriko izu ezaren, hemen bezigia badirudi dena euskaldun gehala ez da izar. Tafalla. Tafallan dagoen eskola euskaldun bakarra ikastola da. Tafallako ikastola, eta pasadan udazken itzaldi batan izan nuen, eta horrela egin. Bera, urte gutxi barru, zorionez, ojala, ala baldin bada, Nafar gobernuak erabakiko du eskola publikoan euskerazko lineak irikitzea. Seguro. Eta zueit sortuko zaizu egun krisi bat. Sortu zaizuen krisia da, orain arte daukazuen monopolioa euskeraren identidadekin defendatu gara daukazuen bestek zuen izena baliatuta egingo dutenarekin. Eta zuek ez dezu behin ere ulertu, ze hori gertatu da beran, gertatu da etxarren, gertatu da etxasun, gertatu da iparralden toki guztietan, hemen bai. Eta hori gertatzen da, gobernuak hori nahi duelako. Gobernuak fuerte ikusten gaituzten ikutan, aldamenen jarriko dugu kompetentzi guztiak guk ez azteko. Horrelako egoeratan, ezin dezakegu agresio bat azaldu. Gokin behar duguna da, geurea egin, gurea zaindu, geurea garatu, eta besteena aintzakotzat hartu. Ez da nire aukera, zurea da. Zurea da neurri guzti zilegia da. Eta alde hortatik nik uste dut zintzuago direla kristau eskolakoak eskola publikoetan baino. Kristau eskolakoak bere izenare jarri dute. Kristau eskola euskera zindako izen bada, noski, baina kristau eskola jarri dute. Beraz, badaukate oso garbi, guk euskera eta euskaldun kultura eta identitate hori ardaz budu daukaguna bere daukatela, azken batean, kristautasunaren mezua eta kristautasunaren identitatea. Gurekin gauza asko konpartiko dituna, baina beste gauza batzuk diferente direnak. Eta orduan, alde hortatik, eurak gutxitan esango dute ikastola badanik. Zeren, bai galduko dutela orduan, beren markaren aukera, bereiek marka bat daukate. Nik uste dut euskaldunen ezagurrietareko badala, gauza guztietan oso impulsoka aritzen gehala. Daukagu eraginkortasunaren eta ekintzaren barruan oso sartuta. Hori nolabait ere planifikatzea, razionalizatzea ez daukagu. Oso gutxik daukate. Hori egiten dutenak bakistan arrakasta izaten dute, edozein organizazio, edozein enpresa, edozein zeaten. Hori alemanek daukate. Baina politika gaietan, gai ateratzen zegoen zeituen ez dira. Euskadi, euskera, esken franko, esken... Baina, kaldera beste bada. Zergatik, artikulatu zazu diskurso bat. Zergatik zehazu agertzalea. Zergatik zea euskalduna, simpleagoa. Euskera dakizulako? Euskera maite dezulako? Zer da? Biozkadaren arabera, emozioaren arabera, eta oso importantea da, Segur asko horre salbatu gaitu askotan, baina salbatu gaitu bereziki, eta gorde dugu hizkuntza, kultura bat eta bar, urtetan eta mendetan, hori ekintzara pasatu izan delako, ekonomiara pasatu delako, gizarte bizitzara pasatu delako. Modu natural edo sortu batean. Batez ere orain askoz artifizialagoa da, behar dugulako errekuperatu galdutako lekua,
baina hori razionalizatzen ari gira gero eta gehiago, ja ez da bakarrik, euskalduna geralako ingo dugu, ez, beste elementu batzu sartu ditzazu. Diskurso hori ez da bakarrik ikastolen nauzien falta, baizik bestela ere. Euskaldunako haindikan demokrazian sakontzeko, lehenbizi han ni horietako bakoitzak gurekin batera, ni horietako bakoitzak garatu beharra dauka. Ni euskalduna naiz, baina euskalduna naiz sentimentuz, ez dakit esplikatzen, agian esplikatu beharra daukazu. Abertzalea naiz, zer esan nahi horrek? Eta gauza berdina, ni oso demokrata naiz, zer esan nahi du? Errespetatzen dut, egin hori aldean demokrata izatea, ala sakonago joan behar dezu. Azken batean, ikaslei begira planteatzen ditugun kompetentziak, ni izaten, gu izaten, nik egiten jakin, nik ekiten jakin, hori gurasok, helduok, profesionalok, tokien tokiko egoera desberdinetan euki behar dugu oso garbi. Kompetentzi bat azken batean zer da, ikasi dudana, ikasteko prest daukadana, egoera desberdinetan erabiltzen jakin, modu erakatu batean, eta hori nola integratzen. Eta hori, ez politikan, ez kulturan, ez identitatea zuten ez daukagu, formulazuta hori indikan. Edo formulatuta daukatenek ez dute horien berden bezala hori indikan transmititu. Egin egunaren inguruan ez naiz bat ezkorra, uste gauzak ondo indirela, konpromisoko jendea dago, hartuta gainera, baino gehiago ikia daukago. Eta gainera, ez hori bakarrik, ezinbeste zein beharra daukago. Ez daukagu bakarrik hobekuntza behar dugulako egin, ez. Guk azken batetan demostratu behar dugu ikaslei eskatzen diogun kompetentzia bera. Izaten jakin behar dugu. Gogo eta egin behar dugu. Egin eta ekiten jakin behar dugu. Eta nik uste dut hori eraman behar dugula aktibidade osora. Gelan egiten den jardunera, zuzendaritzatik eta ekipoetatik egiten den ikastola aktibidadera, eta juntatatik edo junta rektoratik barrura begira eta kanpora begiten den jardunetan. Beste horren beste. Ezin da bizi iraganetik. Eta asko dagoenez egiteko, ezin bestean kompetentziak berak ere, lehiakortasun horren barruan, obligatzen gaituelako hori egitera, eta eskerrak obligatzen gaituen. Eskerrik asko, eta horren arte eta harimo.